Plataforma hauek azken aldian pixkanaka sortzen hasi diran web horriak dira. Nola funtzionatzen dute? Alde batetikan saltzailea daukagu, bidaiatu ezin duen pertsona horrek salmenta egin nahi badu, beste aldetikan eroslea eta bi alderdi horiek kontaktuan jarriko ditu plataformak. Adibideen artean, Swap Travel, Truecalia, bi pertsona hauek plataforman izena eman beharko dute, beraien borondatea onartuz. Bi alderdi horiek kontaktuan jarrita, salerosketa kontratua beraien artean egingo da. Oda, plataformak kontaktuan jarriko ditu. Saltzailearen erantzukizuna izango da, berak jarritako tiket horretan dagoen informazioa balizkoa dela ziurtatzea, eta erosleak diru horren transferentzia egin beharko du. Plataformaren erantzukizuna non dago transakzio hau behar bezala gauzatzea deposito bankario baten bitartez. Plataforma bakoitzak bere baldintzak ezarri ahal izango ditu. Oro harki, erantzukizuna saltzaileari egozten zaio datuak behar bezalakoak direla esateko, eta bestetik orduak daude jarrita. Demagun, 24 ordutan saltzaileak erosleari saldutako tiket hori eman beharko dio. Eta bestetik, erosleak ordu kopuru bat izango du, jasotako tiket horretako datuak behar bezalakoak direla esateko. Demagun, titulartasun aldaketa bat ez dela eman, bidaiaren eguna gaizki dagoela, erosleak ordu kopuru zehatz bat izango du plataformari esateko, aizu begira. Erosi dudan tiket hau ez dago ondo. Salerosketa ez da enpresa eta kontsumitzaile baten artean egiten. Hau da oso garrantzitsua. Zergatik kontsumitzaileen legea ez dalako aplikagarri izango, hau da, kode zibila aplikatuko da, eta kontratuen erregulazioa. Bermen aldetik partikularren arteko negoziaketa bat izango da. Kode zibilak zer dio? Kontratu guztiak baliozkoak izango direla, beti ere legaren aurkakoak ez badira, moralaren aurkakoak ez badira, edota orden publikoaren aurkakoak ez badira. Kasu honetan, partikularrek ez dute babesa izango kontsumitzaileen legearen. Horregatikan garrantzizkoa da non dagoen plataforma hau kokatua, ez delako berdina reklamazio bat jartzea Espainian kokatutako enpresa bati edota Alemanian kokatutako enpresa bati. Euskal Autonomia Erkidego mailan dekretu zehatz bat daukagu birsalmenta erregulatzen duena, baina jendaurreko jaialdietarako. Kasu honetan ez da aplikagarri izango. Ondo irakurri plataformaren baldintzak. Ea plataformak zein baliabide eskaintzen dituen transakzio hori egiteko. Fidagarritasun hori eman beharko liguke plataformak berak.